dana. Zertarako balio du, apur bat ari garen honetan, nolabait esaterren ingurumen gardentasuna handitzeko, gero ostean industria jarduen inpaktua kontrolatzeko, politika publikoak ezarri alizateko hoien mugan, murriztepenean, eta baita ere, gu herritarrok informazioa eskura izateko. Kontua da, normalean, inok ez duela egiten halako datu base potoloietara, desente komplexu delako hori bertaratzea, eta hainbeste informazioarekin zaila izaten da informazio hori nolabait era esanguratsu batean, eskuan izatea. Hortik abiatuta, lehen aipatu da moduan, Amalu Raizek zer da egiten duena. Hartzen ditu kutsatzaile ezberdinak, eta nolabaiteko itzulpen lan bat egiten du. Kutsatzaile hoiesek ze ingurumen inpaktu sorrarazten dituzten hoien inguruko informazioa ematen digu. Adibiderik ohikoena zera izaten da, badaukagu zeubia, baditugu negutegi efektuko beste isurketa batzuk, metanoa dela, oxido nitrosoa dela, hoiek banaka, agian ez digute askorik esaten, baina guk klima aldaketari buruz hitz egiten baldin badugu, badaukagu inpaktu bat, eta nolabaiteko lurreratze bat edukiko genuke. Horixe da Amalu Raizek egiten duena. Gas hoien bilduma hartu eta kasu honetan klima aldaketa, ingurumen inpaktua, zein neurritan gertatzen da. Horixe litzateke horren adibidea. Hementxe adibide sume bat, horiek ze dira, EPRTR-en agertzen diren 80 kutsatzaile horietatik, lehenengo 28ak hemen leudeke. Ikusten duzue, markatzen dut, maila edo atalase, umbral ezberdinak daude, zeinetatik gora horien erregistroa dagoen. Honek zer suposatzen du? Industriak isurtzen duen oro ez dela bertan kontsideratzen, hemen soilik isurketa guztien parte bat. Simplifikatzearren, industria handiak isurtzen duena eta maila batetik gora isurtzen duena. Horixe da guk manejatzen dugun datu basea. Eta gero, askotariko elementuak daude, klordanoak kasu, eta klordanoak efektu negatiboak ditu ingurumenean eta pertsonon osasunean ere, baina nolabait esaterren eta lehen jarri duan adibideari jarraiki, interesatzen zaiguna zeintzu diren ingurumen inpaktu horiek. Bestela, informazioa galdu egiten dugu gero erabakiak edo politika publikoak hartzeko. Beraz, zeintzu dira ingurumen inpaktu hauek, askotarikoak dira ala ere, segun eta ze metodologia erabiltzen den, metodologia ezberdinek ingurumen inpaktu ezberdinak zailkatzen dituztelako, ez dira dendenak berdinak, baina hemen leudeko dietariko batzuk, klima aldaketa, ozono geduzaren suntxiketa, edo erradiazio ionizatzailea, partikulen eraketa, ozono fotokimikoaren eraketa, guzti horietatik ziurrenik ezagunena aipatu duan lehena da, eta nik esango nuke agenda politikoan erabakiak hartzerakoan lehenengo tokian dagoena, klima aldaketa zari naiz, baina askotarikoak ere baude, azidotze gala, eutrofizazioa ere, sarritan ikusten dugunean, batzutan gertatzen denean, lakuak edo urputzuak edo ur bilketa doen tokietan, non oxigenoa galtzen den, hori eutrofizazioaren efektualitzateke, giza toxizitatea edo ekotoxizitatea, klordanoak sortzen duena, hauesek lirateke, adibidez klordanoak sortzen dituen, inpaktuetariko batzuk. Eta beste batzuk ere, uraren erabilera, edo lurzoruaren erabilera, baliabide mineralen urritasuna, edo fosilen urritasuna, halako baliabideak zein neurritan galdu egiten diren eta zenbatereinako urritasuna dugun horietan. Halako inpaktuak ere neurtzerik eta horien inguruko informazioa lortzerik ere badu. Hauesek, naiz eta konplexoak izan, nolabaiteko informazio hurbilago bat ematen digute eta nolabaiteko neurketarako hurbiltasun handiagoa. Bueno, adibideak edo adibidetara jota, adibidez, nolabait esaterren, guk ja hori
eginda daukagunean eta inpaktu ezberdinak neurtzen direnean, datorkizun lehenengo galdera da, nor da kutsatzaileena, ez? Hartzen duzu Europan eta zein da hemen enpresarik kutsatzaileena, izena eta bizenekin daudelako enpresak, zein da sektorerik kutsatzaileena. Erantzuna da, segun eta zein den inpaktua. Inpaktu askotarikoak dauzkagu, ez da gauza bera, eutrofizazioa edo klima aldaketa. Eta gure erremintan hori aukeratzerik badago. Guk aukera genezake, ze metodorekin, ze inpaktu har genitzake. Honantxe, adibide bat edukiko genuke. Bertan, legoke URL horretan, baina hemen agertzen dana, eta hause argitaratutako lan batean, hau pantailazo bat besterik ez da, Europa mailan, EPRT datu base erabilita 2007-tik 2022-ra, hemen txagertzen zaigun Polonian daukagun energia sektoreko, nik Ikatzeko zentral bat izango da. Hori da, ez dakit zeri erantzuten dion, Ikatzeko zentrala. Polonian ez dakigulako, ez da gorka? Ez, momentuz ez, Alemaniara gutxi, baina hemen agertzen dira, eta hemen txedukiko zenukete, Amalurreiz web orrialdera sartuta, horren biztaratzea. Hemen dagokion unitatean eta zailkatuta. Euskal Herrirako gauza bera egiliteke, bertara sartuta. Gero, korkak hartuko du hitza eta web orrialdetik paseo bat eman du. Halako artikulu zientifiko bat publikatzerik ere izan dugu, dala gure lanaren beste partea, non EPRT-ren inguruko hauek azaldu egiten diren. Beste informazioa adierazteko beste formato bat, Sankey diagrama deritzen honetan, adibidez, nola banatzen da toxikotasuna edo kartzinogenoa dena Espainiako estatuan. Hemen legoke 2022an, alegia gure referentziazko azkenengo urtean, 2007-tik 2022-ako datuak dauzkagulako, kantzerra sor dezakeen giza toxikotasunaren inguruko informazioa. Hemen ikusten duzue, hau Espainiako estatu izango litzateke, eta informazioa badaukagu, estatuka, hemen urteak, dauzkagu kasuntan 22 hartu dugu, estatuka, gero, hemen badago NUTS-B erregioa, horixe da Europar Batasunak erabiltzen duen jerga horretan Espainiako estatuan erkidego autonomo maila izango litzatekena, provintzia izango litzateke NUTS-hiru, beraz badaukagu informazioa desglosatuta bi maila horietarako eta aukera daiteke web orrialdean. Badaukagu sektorerako, badaukagu ere sektoreen barruan aktibidaderako eta azpiaktibidaderako. Eta hemen ikusten duzue, kasu honetan guk aukeratu dugu kantzerra, giza toxikotasuna, kantzerra sortarazten duena. Aurrekoan, beste bat aukera ziteke. Ateratzen zaiguna, da, Espainian, hemen erkidego autonomoak dauzkagu, NUTS-B litzatekena, ikusten duzue, Euskal Autonomia Erkidegoa hemen legoke, baina honek adierazten digu, adibidez kasu honetan, Andaluzian, Kanariasen eta Katalunian, desente inpaktu batzen direna. Energi sektoreak eukiko luke ere horren erantzunkizun handia, metalen produkzioa eta prozesuarekin batera, eta zaborren kudeaketarekin batera. Zein eratakoak dira isurketa hauek? Airera eta uretara, batik lurzorura ez, hemen ikusten duzue, zein bitartekoan, airea eta ura, eta ze kutsatzaiek sortu egiten duen. Nikelak eta beste konposatuak, merkurioak eta danadarakoak. Beraz, bagara gai, nolabait esatearren, guk nahi ditugun bilaketak egiteko kasu honetan, aipatu dugun honetan, eta hause adibidea litzateke, baina askotariko kasuak edukiko genituzke. Hause adibidea besterik ez da. Hau EPRT-re, eta hemendik aurrera, bigarren pausuak lehen aipatu ditudanak eta hirugarrenak lehen azaldu bezala. Agian aurreko pausuan ere, nik uste dut interesgarri agian izan daitekela webgunea bera zabaltzea, probetan gaude, baina printzipioz funtzionatu behar du. Esan behar du baudala Amalurreiz webgunearen orkespen mundiala, Bilbotik atera eta ardintzea etorri gara, horretarako,
Bueno, eta hau da justu, hau da... Lehen ikusi duguna, pantaia. Hau da lehen ikusi duguna, eta duan hemen, justu behitu. Zabat, guztuta dago. Bale, baina, bueno, aldatu daiteke, adibidez, hori, beste inpaktu kategoria bat, eta orduan, hau izango ditzateke, Europako instalazio guztien zerrenda, bai, saikapen. Denbora bat behar du atzean, datu pilo daudelako, orduan hemen berriro ordenatu. Eta lehen aurreko diaponere galdera zegoen Euskal Herrian zein zan, hor daiteke nuts bi erregioan, País Basko eta... Aldatu daiteke, hau da, lehenengo biztaratzea, eta gero aurkezpenean geneukan beste bat, nik uste dut hau ere, interesgarria dela, hau daukat hemen, hau da, ezta? Hau da, eskriban toxicity dena, orduan hemen, kutsatzaileak gehienak dira, hor eskuinan agertzen direnak dira metalastunak eta dioxina eta furanoak, eta orduan hemen sakatzen badut, orduan ikusi aldugu, inpaktu horiek nondik datozen, ezta? Eta hemen ikusten da, gehiena sortzen dela metalgintzan, bai? Justu, karratu beltz hori da metalgintzan. Eta Katalunian, parte importante bat. Katalunian dago asko, eta Euskadin ere badago behan, gorea, ezta? Euskal Autonomia Erkidegoa dago hemen, eta hemendik errastatu daiteke. Informazio hori guztia ere lotuta dago instalazio zehatzekin, eta beste biztaratze batzuen bidez posible da horiek identifikatzea eta bat, ezta? Hori jarraituko dugu ikusten. Orduan orain, itzultzen gara aurkezpenera.